Arratsaldeon zer moduz ondo? Badakizue zertan etorri garen? Oraingo honetan soinuarekin esperimentatzera gatoz. Hasteko esango dizuegu soinua gure belarrietatik sartzen den fenomeno bat dela. Soinua da objektu batek beste batekin talka egiterakoan sortzen den bibrazioa da. Eta umiken bidez zabaltzen da, airean, uretan eta Hau esan ondoren zer uste duzue? Soinuak alduera gauza mugitu? orain gure taldekideek esperimenta egingo dute. Hidrofono bat da. Hidrofono hau egiteko plastikozko lorentzi bat, makarroi beltza, estainadora, silikonazko pistola, plastiko film beltza eta bi goma. Lehenik, lorontziaren ipurdialdean markatutako lekuetan estainadorekin zuloa egin. Gero, makarroiarekin markatu, estainadorekin zuloa egin, makarroia sartu eta silikonarekin pegatu. Gero, plastiko beltz fina hartu eta estu jarri. Saiatu ez egotek ziburik, eta gero bi goma jarri estutzeko. Araiak esan duen moduan zozo pixu gabeko ipiniko dugu eta hau zer pasatzen den. Zerrekin izuzta Esperimentu hau egiteko behar dugu ura, bi fosforo eta bi kopa. Esperimentu hau egiteko kopa bati lehenengo ur pixkat bota, gero bi fosforoak jarri beste koparen gainean, behatza sartu, guzti pixkat eta hau